Euskaldunen jatorria, historia eta irria dugu Jon Martinez Txikiren azken ikuskizuna. Duela egun batzuk estreinatu zuen Donostiako Tabakaleran, poltsiko antzerki jaialdiaren barruan. Euskal Herriko historia kontatu nahi nuen, baina noski humorez, eta bisualki ere bai gauz pilo bat edukitzea, bai globo Big Bana azten den momentutik, Kobazuluen bizitza, erromatarren garaia, gero Nafar erreinua, garantzitsua dela eta historian eta jende askok ezagutzen ez duena, eta gero ja nola pasatzen garen azkeneko 200 urtetara, gerrate zibilera eta gaur egun bizi garen momentu historikora. Eta bertan nahi nuen kontatu alde batetik historia, eta gero nola gure euskarak eta kulturak bizi iraun duen Kobazuluen garaitetik gaur arte, ezta? Izan ditugun konkista, imperio eta gerrate guztiaren ondorioz. Eta bizi iraupen hori jakitea euskarak bizi iraun duela hori niretzako oso garrantzitsua da, eta hori da transmititu nahi nuena. Lehen Nafarroko errege bai, Makurtu erregaren aurrean, otoi. Ez da txistea, bale? Makurtu. Jende xea, herri xea, Adakizu gauzak etxan dozezio zizizkie, bale? Behin aktore bat entzun nion, dituzun baliabidekin alik eta gehien lortzea, ez? Eta orduan pentsatzen nuen, karo, nik ez daukat superprodukzio bat, Txikiren produkzioa, eta orduan nola lortu dezaket efektu optikoak edo bisualak egitea nere material txikiarekin, eta orduan Big Banarena globo gigante batekin egin nuen, gero glaziazioarena elur makina batekin, gero ken makina bat erosi dut, eta nahi nuelako bisualki ere umorea sortu eta ez bakarrik testuarekin, eta orduan horregatik uste dut ez dela monolog bat, antzeslan bat, eta gero pertsonaje ezberdinak ere lantzen dira, eta ere nahi nuen uste dudalako inoiz ez dela egin, gaur egungo pertsonan horiek erakutsi, ez? Eta maskara batzuen bitartez horretako bikote batek egin dizkidala, horra Oteizaren testuak agertzen dira, Maialen Lujanbiorenak, Maurizia, Salvador eta bar, uste dudalako ere bai hori erakustea oso graziosoa izan zitekela, baina baita ere historikoa eta ikastaro bezala jendearentzako, ez? Cariños y de mi duda de lo mucho que te quiero. Ideia bai nuen aspalditik, nahi nuela egin humorezko bakarrezketa bat Euskal Herriko historiari buruz, baina gero azkenean bakarrezketa batetik atera zaite antzeslan bat, bakarrik kontatzen dela, baina antzeslan bat, ez stand-up comedy mikro aurreko lan hori bakarrik, eta orduan haunditzen joan da, eta ni hor emozionatzen eta pasioaren bidez, beti bizitzan horrela jarduten naiz, eta orduan ikusten nuen, hau egin dezaket, hau egin dezaket, eta hau egin dezaket, eta gero ja etorri zan Donostiako sorkuntza hori, aurkeztu nuen hor pixkaten ere lengusuarekin lagundu zidala idazten borradore bat, eta izan nintzen finalista, eta ez horregatik egin dut antzeslana, egingo nuen berdin, zeren sortu ditut beste monologoak eta beste antzeslanak birritan bortxatua bezala non ekonomikoki diru asko zen, baina hor lana egiten dut, eta orduan hortan inbertitzen dut ere bai, eta hemen zegoen subentzio txiki bat, baina ere erosi ditudan traste guztiekin, nahiko gastatu dut, eta orduan zan beti sentsazioa da, beti barrutik ateratzen zaidana ahalik eta gehien egitea, eta jartzen dut nire burua oso erronka potentean, baina pozik azkenean erantzunarekin eta taula gainean ikusten den guztiarekin. Ez naiz hasi oraindik egiten deiak eta bartzeren azkenean gu ez gaukagu produktora bat, ez daukagu managerrik, eta nik nire burua gestionatzen dut beti esaten naiz arronagola underground bat izatea, 20 urtetan zehar hasi nintzen pixkanaka eta beste lagun monologista batzuen bitartez, baina gero nire bidea egin dut, poliki azten zaituzte deitzen, zure sarea areagotzen doa, eta nik izan dudan sortea da askotan egin dudala monologo bat, eta beti gorde diate telefona, eta esan diate hurrengo ikuskizun berria daukazunean deitu eta etorriko zara. Eta nik uste dut hori da lortu dudana, eta orduan orain urtean 40 eta piko emanaldi egiten ditut, 40 monologo, eta orduan espero dutero hau pixkat WhatsAppeatzen dudanean eta dosierra banatzen dudanean ni ditudan kontaktu guztiei emanaldiak lortzea, zeren nire naia hori da bira bat egitea azken emanaldi honekin, baina ere bukatzea noski. Txikik 20 urte pasatxo agertokietan egon eta gero, hauetatik jaistea erabaki du behin betiko, alaze iragarri zuen igandeko estreinaldian.
Obra berriarekin biragin ondoren utziko ditu eszenatokiak komiko donostiarrak. Nik uste dudalako, azkenean ni nire burua ikusten naiz kulturzale bezala, kultur militante bezala, eta alde batetik ia 19 urtetatik ekitaldi pilo bat antolatu ditut nire auzoan, baita ere Donostiako piratetan eta bar, eta gero 22 urterekin jasi nintzen monologoak egiten, gaur arte, eta orduan ibilbide luze horri ere, pues ikusten nuen amaiera bat eman bar zitzaiola, zeren pasioak eta energiak ez du bizi irauten bizitza guztia, eta ere underground mugimenduan egonda, karo, nekatzen du ere bai, zeren dene lana daukat, gero hau ere azkenean lana bihurtu da, eta orduan ordu piloa dira, sorkuntzaren mundua beste egunean idoiak esaten zuen bezala elkarrizketa batean oso bakartia da, eta orduan azkenan gogorra egiten da, baina karo, gero ere ditu bere gauz politak, Euskal Herri osotik antzoa zela, bidaiatzen, jende superinteresgarria ezagutzen, eta emanaldiak egiten, eta karo, pues, publikoaren txaloak, barreak eta hori da gure droga, ez? Eta orduan horregatik jarraitzen dugu, baina ere uste dute pasioa eta maitasuna ez dela betiko, eta bukatzen joan behar da. Nik ematen diot nire amaieran nire buruari, uste dudalako ere kulturan barruan ez dala bakarrik berritxarake, bukatzen du bira eta mundu guztia enteratzen da, edo euskaldun jende guztia enteratzen da, artista pilo bat daude euskaldunak, kultura mogitzen dutenak, kultura sustatzen dutenak, eta kultura sortzen dutenak, eta jende hori bukatzen duenean, inorez da goratzen berataz ez, musika talde asko bezala eta orduan nik nahi nuen ere omenaldi txiki batekin nire buruari. Kultura egitea ez da bek betetzea bakarrik, edo ni superrarro nago bai antzeslenekin eta bai monoloekin, joan naizelako erronkariraino eta faiaraino edo balmasedalaino, eta azkenean behar da energia, gogoa, maitasuna eta zujutea, eta nik uste dut ere gu bezalako sortzaileak ere kultura egiten dugula, euskal kultura egiten dugula, eta beti behin la modari elkarrizketa bat irakurri nion esanez herri guztiek eskubidea dutela kultura dukitzeko, eta niri asko inkitu ninduen horrek, zeren beraiek dira talde bat oso top eta WinThink bete dezakena, baina juten direla noizean behin herri txikietara, hemen musika taldea gaztetxetara jundiren bezala, eta nik ere egiten dut hori nire sorkuntzarekin, gustatzen zaidalako eta eskubidea dutelako euskaldun guztiok bere kulturaz gozatzea. Nik uste dut ere undergrounda musikan ikusi da, ere profesionalizatu da, batzutan zoaz gaztetxe batera talde bat ikustea, eta dijoaz con el furgonetero, con el pipas, no sekete, ikuste duzu taldean daudela lau, eta daudela gaztetxean beste lau beraiekin, ez, eta orduan bakoitzak egiten du, baina undergrounda ere dena aldatu da, eta orduan dena eginda profesionalizatu bezala, gero nik egin dut emanaldiak Bilbo batean, eta ere 100 pertsoneko herri batean, baina ere udalak eta gestionatzeko guztia profesionalizatu eginda, eta ia sortzaile askok dituzte bere produktorak edo bere estoak, eta orduan udalek naiz txiki batek edo naiz handi batek jolasten du horrekin ere bai, eta kudeatzen du beti beraiekin, eta orduan beraiek zuri ez dizute ditzen ez zaudelako beraien menuan edo beraien agendan, eta orduan undergrounda izatean ikuste dut gero eta zailagoa dela underground mugimenduan ere bai. Ez que ja ez da eszenatokia, ni badakit ez naizela Leidorrera jungo, ez dut nahi joan, nahi dut jun Dorosako liburutegira, edo ez dakit gazten lokal batera, edo horrela, orduan undergrounden munduan undergrounda izatea gero eta zailagoa da, hori nik uste dut bai. Sorkuntzak laguntzen du sortzaileari, Oteitak esaten zuen bezala, sortzen duzunean zerbait lehenengo zuretzako da, zu betetzeko, eta gero publiko bati, edo ikuslego bati, edo gizarteari bolkatzen diozu zure sorkuntza hori. Eta nire kasuan ni gelditzen naiz, niretzako izan delako Euskal Herria ezagutzeko modu bat, Euskal Herrian dagoela jende pilo bat lanean musutru kulturaren alde, euskararen alde, eta ere ezagutu dudala jendean non ja lagunak diren, non emanaldi bat eskaini behar duzunean edo sortzen duzunean zerbait berria, animoak ematen dizkuzuten edo esaten dizuten saiatuko dira lortzen emanaldi bat beraien herrian, eta alba da kondizio honetan, eta guzti hori, eta nik geldituko nintzake horrekin, ez? Azkenean sare bat egiten duzula, eta ere lagunak egin ditu dela, bai Bergaran, Erronkarin, edo Txagabian, edo Bilbon.
Eta petila dara gonen, espero dute emanaldi bat egitea. Baina, bueno, beti lagun aktore batek esaten den bezala, txikizu izan zera bakarra sineien bolo bat egin dezuna, euskaraz monologo bat, euskal etxean, hori bai, nik egin bidaiatu nuen bidai batean, eta hor euskal etxea dago sineien, eta hor egin nuen monologoak, bai.